Tipo bat nigana dago etorria, esplikatuko banutxit paregarria. Bizkaian egin dute prueba berria, kutxilorik hangabe hiltzeko txerria. Erakutsi diote istilu gorria. Familiak zuten nola baitazia, erdi bana jateko kendu nahi bizia. Abilak egundaino beti malezia, lau lagunen artian zerra gurezia. Behintzat eskapatzeko izan du grazia. Fameli hori nordan nahi dezute jakin, bi gizon ta bi andra beren izenekin. Gizona bat Pepetxo ta bestia Antolin, emakumia berriz Ana ta Katalin. Laurak ere bazuten nahikoa zer egin. Mazuarekin jodu Pepetxo buruan, txerriak gelditu zan hilaren moduan. Erretzen para zuten lastuaren suan, polainak jaso ditu sutudan orduan. Diabruak harturik iesira joan. Bizkarra erretata golpia buruan, jangoikuak badaki zer ikusi duan. Eriua iesi beren peinuan, kaminuen azpian sartu zan kainuan. Gero bilatu dute gurringa soinuan. Zuek emakumiak hemen egin kargu, abiatzen danian gogotikan heldu. Guk beste aldetikan zaituko dugu, lehen bezala lastua sutuko diogu. Azariaren gisan aterako dugu. Tengo nuke apostu aditu dedanez, ez dira lantojatzen aurten urdaianez. Gaizki gelditu dira txerririk hilgabez, behatzak txupatzeko alibi horik ez. Oliua beharko koipiaren ordez. Garizuma xatua izanagatikan, ez daukate pekatu egin bildurrikan. Hauzotik ez badator erregalorikan, inolan ezin hausi bihiliarikan. Aurten ez dute haiek funda beharrikan. Hauzotik ez badator erregalorikan, inolan ezin hausi bihiliarikan. Aurten ez dute haiek bulda beharrikan.